Kaixo, Carlos naiz eta bideo honetan erakutsiko dizuet nola egin behar duzuen biaketa eraginkorrak. Horretarako jarriko dugu kasu erreal bat, adibidez, asmoa daukazue zuen txirringa margotzea, ezta? Eta ez duzue inoiz egin eta ez dakizuen nondik hasi. Ordun, zer egin beharko zenukete? Internetera joan, ezta? Bueno, pues horretarako erakutsiko dizuet ditugun hainbeste erramintak. Bat da, bilatzaile normala, bai? DuckDuckGo deitzen dena. Bilatzaile hau ez da berezia, edo, bueno, bilatzen ditu web orrialde normalak. Berezia dena da, gure datuen tratamendua eraginkorra dela, ezta? Segurtasunaren aldetik, erabil dezakegu arazorik gabe. Orduan, erabiliko dugu hau bilaketak egiteko. Eta hemen jartzen baduzu edozen gauza, nola margotu nire txirringa. Bueno, topatuko dituzue emaitzak, ezta? Oso garrantzitsua da, eta hemendik aurrera asko erabiliko ditugu prompt deitzen diren esaldiak. Zer da prompt bat? Prompt bat da hemen idazten duzuena. Bai? Ez da gauza bera jartzea nola margotu nire txirringa edo jartzea ez dakit txirringa bat edo txirringa baten kolorea aldatu nahi dut. Nahiko antzekoak dira, baina emaitzak erabat desberdinak dira. Ordun, hemen zerbait idatzi baino lehenago zehaztu behar dugu, eta askotan zuzendu behar dugu jarri duguna. Hau da, jartzen badugu hau, kolore hitza jartzen badugu, pues ja, agertzen diren emaitz asko, igual ez ditugu nahi, ezta? Orduan igual kolorea hobe da kentzea eta sartzea beste hitz bat edo beste zerbait. Bai, honetan kontuz handia eta gehiagotan azalduko dugu eta komentatuko dugu. Vale? Gero beste web orrialde bat antzekoa, baina erabat desberdina. Hau da, Google Akademikoa. Bai? Hemen bila dezakezu bestean bezala nahi duguna, baina hemen agertzen diren emaitzak ez dira lehen edo bilatzaile honetan bezalakoak izango. Ze hemen ja agertzen dira dokumentu akademikoak, bai, zerbait serioagoa. Norbaitek adibidez sortu du manual bat eta ara igo du. Orduan, gai izango da gu jeisteko edo irakurtzeko. Baina bakarrik ona igo badu, bai? Adibidez jartzen badugu kotzea, pues agertuko dira hainbat material akademiko hitz honekin, bai? Baina, adibidez, ikus dezakegu, agertzen direla gutxienez 10 orrialde, bai? Baina erakutsiko dizue truko bat. Jartzen badugu site, 2 puntu eta jarraian jar dezakezu web orrialde baten adierazlea. Kasu honetan da researchgate.net. Zer esan nahi du honek? Bakarrik web orrialde honetan egingo duela bilaketa. Orduan ja ez dira hainbeste emaitz ateratzen, bakarrik 9. Orduan hau erabil dezakezue murrizteko bilaketak. Bai? Beste web orrialde interesgarria, hau da Perplexity. Hemen ikusiko dugu beste gauza bat. Lehenengoan ikusi ditugu promptak, bai? Eta hemen ikusiko ditugu iturriak. Zer dira iturriak? Bilaketa egiten dugunean, adibidez hemen saiatu naiz gauza batzuk bilatzen, jarri dut euskeraz, erderaz, azkenean erderaz jartzen badugu, agertzen zait
material gehiago, orduan, bueno, utziko dut erderaz, eta hemen, bueno, nire eskaeraren erantzuna agertzen da hemen. Baina konturatzen bazarete, justo paragrafo baten bukaeran agertzen dira zenbaki txikiak. Jartzen banaiz aurrean, gainean, agertzen zait hemen beste leio txiki bat, eta hemen azaltzen dit ze iturritik hartu duen informazioa. Hau da, hau ikusi du EITB web orrialdetik, bai? Sartzen banaiz hemen, hemen beste web orrialde batetik, edo ez dakiz zer den hori, egunkaria, edo komunikazion deitzen dena, bai? Hemen, EITB-tik ere. Hemen agertzen dira, EITB-tik, komunikazion, eta EITB-tik, bai? Orduan honekin lortzen da beste zerbait. Ez bakarrik informazioa. Jakitea nondik etortzen den informazio hori. Eta hori askotan informazioa bezain interesgarria eta garrantzitsua da. Topatzen badugu hemen EITB-tik, har dezakegu informazio hori ona dela bezala, ezta? Orduan, askotan ez, egin behar duzuena da informazioa hartu eta kopiatu nondik atera duzuen, ze iturritik atera den, bai? Hemen agertzen dira beste galdera batzuk, honekin lotura dutenak, eta interesgarria da irakurtzea, ze baten bat posibla litzateke honekin edo informazio gehiago edo sakontzeko gai hau, ezta? Eta amaitzeko hemen agertzen dira iturri guztiak, bai? Zakatzen badut hemen, nire informazioa topatzeko, agertzen zen, orain eguneratu du, 8 iturri, bai? Atera du informazio guzti hori web orrialde hauetatik, bai? Orduan, iturriak oso garrantzitsua dira, bai? Bilaketa egiten duzuenean, apuntatu behar duzue ze prompt erabili dituzue, eta nondik, hau da iturria, nondik atera den informazio hori, bai? Honekin, sartuko gara berriro hemen, DuckDuckGo orrialdean, eta joera edo nahi baduzue adimen artifizialera joan, egin behar duzuena da ez edozein erraminta erabili. Batzuk apropos dira bilaketa hauek egiteko, hezkuntzan erabiltzeko. Eta hau izan daiteke Duck adimen artifiziala. GPT-en oinarrituta dago, eta hemen bilatu behar dituzue, jarri behar dituzue prompt hoiek, bai? Pentsatu ondo, zer galdetu nahi duzuen, zer topatu nahi duzuen, eta nola galdetu, bai? Eta lehen komentatu dudan bezala agian, zerbait prompt bat jarri, irakurri emaitzak, eta gustukoa ez badira, prompt hori aldatu behar duzue. Zenbat aldiz? Erantzuna apropos izan arte, ezta? Hemen ikusiko duzue beste Chat GPT. Hau da gehien erabiltzen dena edo ohikoena, baina erabiliko dugu, sartzen bazarete Explorar GPT-en, badaude hainbat erraminta honekin zerikusirik dutenak, eta badago bat Scholar GPT dena, bai? Zakatzen baduzu hau, eta hau da GPT bezala, baina eskolar moduan. Hau da, segurtasunaren aldetik, askoz hobeto da erabiltzea hau bestea baino, orduan. Hau da erabiliko duguna. Hemen diseinatuko ditugu promptak, jarriko ditugu, eta egingo ditugu bilaketak. Amaitzeko erakutsiko dizuet beste erraminta desberdina, ditzen dena Magic School, eta hau apropos da erabiltzeko bai irakasleak, bai ikasleak, bai. Hemen behituz zenbat gauza dituzuen. Lor dezakezue, hemen ditzakezue 1000 gauza.
Guk egin nahi genuena zer zen gure txirringa margotzea, ezta? Orduan, bueno, iguala proposena, betu hau da aurkezpenak egiteko, bueno, pues izango zen, hau, ez? Sortzea pausuka horri batean nola margotzen den txirringa bat, baiz. Orduan hemen idatziko dut. Jakin nahi dut pausuka nola margotu nire txirringa. Zakatzen baduzu hemen, eta beitu, itxuli egin du galdera, baina erantzuna erderaz ateratzen da. Baina ikusten denez, azkenean azaltzen digu prozedura, ezta? Nola margotu behar dugun gure txirringa. Bai. Zan dut amaitzeko onaino arte bila dezakegu dokumentazioa, ezta? Baina gerta daiteke dokumentazio horretan zerbait ez ulertzea. Orduan argitzeko batez ere erabil dezakegu Wikipedia, imaginazazue hemen agertzen dela barniz protector. Eta ez dakigu oso ondo zer den hori, bai? Erabil dezakezu horretarako Wikipedia. Jartzen badugu hemen barniz protector, azalduko digu argazkiekin, eta bueno, azalduko digu ondo zer den hori. Gustatuko litzaidake azaltzea beste web orrialde bat, archive.org. Web orrialde honen bidez bila ditzakezu hainbat gauza. Jar dezakegu testua bakarrik, baina hemen agertzen den bezala irudiak edo bideoak, hainbat gauza. Zertarako erabil dezakegu hau? Aurkezpena egiten dugunean, pizka bat jorratzeko, ez da, beste amaiera bat emateko, profesionalagoa. Bila ditzakegu gure gaiarekiko argazki batzuk edo bururatzen zaiguna. Gerta daiteke manualak ere topatzea. Zailagoa da, baina frogatzeagatik ez duzue gehiegi galduko. Beraz, nik espero dut azaldutako erraminta guztiekin bilaketa ona egitea, eraginkorra, eta batez ere segurua. Eskerrik asko eta animo lanarekin.